Gure ongizatea eta gure lurraldearen garapena hizkuntzekin ere lotu behar dugu. Euskara baita gure ongizaterako giltzarri nagusietako bat. Oro har desberdintasunak baldin badaude, gure ongizatea ez da herritar guztientzako. Euskara lehenetsita jarduteak esan nahi dau, euskara dela komunikazio hizkuntza nagusia eta ulermenik ez dauken edonori baliabideak eta bitarteko jarriko ditugula ulermen hori bermatzeko.